Akabopenak minak eta une motzak, gaixo aldi luzeak ta egun hotzak, bidean asko dira astoen korotzak, baina aurrera egin behar du bakoitzak, beraz kendu lotxak, apurtu izotzak, altxatu ahotsak ta zorroztu hortzak, bizigaren artean gora bihotzak, bizigaren artean gora bihotzak. Azuko ez dugun udara, hartako koloreak bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin. Berde marroi zuri zure begiradetako batekin, zalantza guztiak urtzen zaizkit, batean. Belarrira goxo esan zenidan, mundua konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari. Bada zerbait airean, bihotz aurretik jatzen denean, barrutik hitz egitean gu gara. Agian badakizu, gaur ezingo gaituzte gelditu, beldurratzean utzi dugu, betirako. Belarrira goxo esan zenidan, mundua konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari, kantu bat, aurretik dugunari, kantu bat, bihotzaren erditik, kantu bat. Arratsaldeon Barakaldo, zer modu zaudete? Kaixo! Hor, etorri dira, baina hor geratu dira urrun, Bai. Bueno, lehenengo gaurkoan zertara etorri garen kontatuko dizuegu. Ez dakit zuek ere sentitu duzuen, baina gabon hauetan jai giroa dago inguruan. Elkarrekin ospatu, elkar dantzatu, elkar bezargatzeko giroa. Sentitu duzue zuek ere? Bai ez da, noski. Eta gu horretara etorri gara gaurkoan. Zuekin ere, jaia ospatzera. Eta musikaren bitartez, bidai polita egitera. Baina bidaia honetan, gerrikoak ez ditugu lotuta eramango ez. Bidaia honetan, dantza egingo dugu. Eta horretarako, ipurdiak aulki horietatik altzatu. Eta hemen aurrean utzi dugun espazio honetara etortzea eskatuko dizuegu. Bai, ikuskizun hau, zutunik egotekoa izango da. Aulkiak utzi ditugu ba, pixkat nekatuta datozen gutxi hoientzat. Baina zuei dantza egitea eskatuko dizuegu mesedez ipurdiak gora. Hori da. Eta etorri aurreraka gurekin. Gainera, ikusten dugu ateetan badagoela jendea sartu nahian, beraz lekoa egingo diegu, etorri nahi duten denei, eta zuek aurrera gurekin. Primeran, bagoaz animatzen eskerrik asko. Oso ondo! Eta orain, zuek animatzen hasi zaretela, une heldu da gure buruak aurkezteko, ez da, nortzuk garen azaldu beharko dizuegu. Zuekin, alde batean, Elbixero! Oba! Hemen beste aldean, Kibi! Eta hirugarrena, Anika! Bueno, txalo egin dute, baina badakigu abendua dela agian hotza dute eskuetan. Saiatuko nahi zau pixka bat berotzen, bai? Kaixo! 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 Eo! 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 Kaixo! Badaoz
zerotzen, badoa zerotzen. Orain bai, apurka animatzen doaz. Eta energia berotzen hasi dela aprobetxatuta, gu gure bidaiarekin hasiko gara. Baina gure bidaiarekin hasteko garrantzitsua izango da, kantuak ongi aukeratzea, Izan ere, kantuak norbaiten ahotik atera, eta mendiak, hormak eta leihoak zeharkatzen dituzte, beste norbaiten gorputzean sartu arte. Bai, eta honekin galdera bat egingo dizuet. Ez da galdera erreza, nik gau osoa eman dut pentsatzen eta ez daukat erantzunik oraindik. Ea, kontzentratu gaitezen. Zuen bizitzako kantu bat aukeratu beharko bazenute, bakar bat, zein izango litzateke? Bakar bat? Bai, zuen bizitzako kantu bakar bat. Nik ez dakit. Zuek badakizue? Ez da erreza, esan dizuet. Nik bai. Nik badaukat. Bai, badaukat nire kantua. Eta ez dizuet horla izena esango. Abestu egingo dizuet. Venga, primera, darrela guk asmatu dezakegu. Asmatzen duzuen. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, de, na. Na. Berriro, Elvis, mesedez. Bai. Kontzentratu, Venga. Orain, erritmo gehiagorekin. Na, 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 na. Na, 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 na. Itzan. Ez? Uste dut badakidala zekantu den, eta kantu horrek gainera dantza dauka, ez da? Egia da. Bale, primerako kantua da gure bidaiarekin azteko. Ea, sardadila musika mesedez, ziur ezagutuko duzuela, Ezagutu egiten zaigu, ez da? Goazen elkarrekin, hanka eta besto batekin aurrera. Orain bai, Aldaketa! Hori da! Aldatu! Hori, jau! Bale, primera, gainarrizko pausua ikasi dugu. Eta orain, harin aldatu beharko dugu jarraian, bai, lau aldizea, goazen. Bat, bi, hiru, lau, berriro. Bat, bi, hiru, lau, hori, hau pazuek, jau. Bat, bi, hiru, lau, berriro. Bat, bi, hiru, lau, eta salto aurreraka. Ea, berriro, elkarrekin, salto. Primera, aziratik guazen Barakaldo. Bat, bi, hiru, lau, salto. Burua. Eta hiru pauso atzeraka. Eta berriro hasiko dugu koreografia osoa, baina ara begira. Prest, goazen aziratik gora. Bat, bi, hiru, lau, salto. Burua. Atzeraka. Eta aziratik. Hau pazuek, salto. Burua. Atzeraka bizkarrez. Eta goazen. Bat, bi, hiru, lau, salto. Burua. Atzeraka. Eta aziratik. Bat, bi, hiru, lau, salto. Burua. Eta azken aldiz goazen elkarrekin. Bat, bi, hiru, lau. Hau pazuek, txalauti bat mesedez dantzatzen animatu zareten guztientzat. Primeran egin duzue, aizue. Orain bai, apurka bagoaz animatzen. Bai. Orain bai, Barakaldo, kaixo, Kaixo. Bai, kaixo. Kaixo? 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 Zelan? Ondo, eta zu? Bueno, Zeba. beira, Esan? entzun, Nola? heldu. Oi, bihotza da! Bihotza da! Bai! Noski bihotza bela! Dantza egiten dugunean, gure bihotzak aktibatu eta taupaka azten dira. Eta pentsatu dugu urrengo kantua, horri eman aldiogula gure bidaian, bai. Hemen dauden, bihotz guztiak martzan jarri eta elkartzeari. Beraz, kibi
Elbiz, jaso gure materiala, eta zuekin jaitziko dira. Hemen bi kalejira haundi egitera. Hemen karpa honen barruan, bi zuge luze. Bai? Baina kalejira hau egiteko, pizkat adi egon beharko dugu, Ziur milaka kalejira egin dituzuela beti, ezta? Baina orain honetan adi egon behar duzue. Nik hemendik noizean behin botako dudalako hanka bakarraren gainean, edo atzeraka, eta zuek aldatu beharko duzue, bai? Sar dadila musika mesedez eta goazen gure kateako zantzera! Haupa, ikusiko duzu nola altxatuko diren dena! Etorri gurekin! Etorri gora! Kate luze bat kibire eskuak, eman eskuak egite! Hori da, zuen eskuak, batu gora! Sartu hemen! Hori da! Sartu dena! Sartu dena! Digute, baina gure oiua errazentzun daiteke. Askapenaren bidean, gizaki libre ezberdinek, metatu ditzagun ahotsak, bengo zentzun diezaguten. Horrela egingo dugu ez galdu itxaropen. Horrela egingo dugu ekaitzen aurrean. Aurrera. Sufrimendua eta borroka galduak etxipenaren aurrean guk gaude tinko geurean izateko jaio ginen eta izan nahi dugu gaur izaterik ez badugu bihar lortuko dugu aurrera egingo dugu ez galdu itxaropen aurrera egingo dugu ekaitzen aurrean Nik uste dut zuen bi baterekin zubi bat egiteko unea heldu dela. Bai, bi baterekin zubi bat egingo dugu eta zuek zubiaren azpitik pasa behar zarete. Hori! Milaka bihotz ariratu baka, milaka hau Hori da, primeran! Milak ideiek egin dute talka, mila zubi hori pizkat bajuagoa egingo dugu. Bai, zomerantoaz, barakalokoak! Pizkatxo bat bajuago! Ea barakaloko igelak nola pasatzen diren zubi azpitik! Eta berago megarago! Barakaloko zugantiak ikusi nahi ditugu! Hori! Aizue, primeran egin duzue. Polit eta luzeak ikusi dira hemendikoitik bikateak. Eta badakizue zer gehiago ikusi dudan nik hemendik. Lagunak ikusi ditut. Hori esango nizun. Bai, zuetako batzuk ziur lagunekin etorriko zinetela gaur, ezta? Lagunen bat agian izango duzue karpa honetan. Baina beste batzuek agian ez, behitu haiek bezala. Adibidez, agian zenideekin etorri gara, edo auzokideren batekin. Eta karpa honetan ere oraindik ezagutzen ez dugun jende asko egongo da ziur, Baina, elkarrekin dantza egiten dugunean,
lagunak egiten ditugu. Betirako gure bihotzetan eramaten ditugun lagun hoietakoak batzutan ere. Eta horregatik urrengo kantua horri eman aldiogula pentsatu dut. Lagunei, lagun, zahar eta berriei. Gainera kantu hau ezaguna egingo zaizue. Goazen! Hori da! Hau denok ezagutzen duzu, Beraz, goazen lagu denok dantzara! Hemen eta orain bizi nahi genuke ametsak ditugu zagin besarka den bloke Orain gaudenean zuen lagunerekin batera! Barakalo! Goazen dantzara! Hori da, oso ondo! Hori da! Ederra da plaza horrela ikustea! Lagunez beteta! Jendenok dantzan! Hori da! Buelta! Eta berriro ere dakizuen hori! Hori da! Oso ondo! Hori da, eta orain txalo batzuk atzekoak ere! Denenok eskuak gora! Aber, jesarrita gauden horiek ere, txaloak denok! Hori da! Oso ondo, barakalo, bazue! Eta berriro! Hori da, zuek bai dantzari fina! Haupa! Anika. Abesti barruan ataskatu egin zara, edo... Ataskatu ez, emozionatu egin naiz. Izan ere lagun artean, gaudenean, hain eroso sentitzen naiz. Hor gelditza gustatuko litzaidakela. Lagunekin gaudenean, benetan gugaren modukoak izateko aukera daukagu. Gure beldurrak partekatzeko leku aurkitzen dugu. Gure ilusioak ere partekatzeko eta emozioak. Eta, bueno, lioetan sartzen garenean ere lagunek laguntzen gaituzte, Eta egia esan da, gizarte osoan euki beharko genuke horrelakoak izateko askatasuna, ezta? Inork ez digulako esan behar, nola egin, nola esan, zer egin, ez da zer izan. Haupa! Hori da! Eta hau esan da, gure energia guztiak bilduko ditugu, elkarrekin aldarrikatzeko, askiak izan nahi dugula. Hori barakalo, goazen elkarrekin zorua indarrez kolpatzera. Hori da! Haupa zuen! Tradizioak traizionatzean hileak puntan jartzean errazak utzi da mikrofonoak hartzean egan egitea Aurreak atzera gurekin! nola esan
Oso ondo! Dantzari bikaina, guarekaldon, Oso ondo, aizue. Nik lehen lagunak ikusi ditut, denek batera egin dute dantza, eta orain, ez dakit, lehen taupadak aipatu ditugu, eta orain hainbeste taupada ikusi ditut plaza honetan, dena bateratzea pentsatu duela. Parkatu, Karpa honetako taupada guztiak bateratu nahi dituzula? Bai, ez? Piskatzaia, Elvis. Nik uste, denon artean egin dezakegula. Saiatu nahi duzue? Saiatu nahi duzue? Ba, nik uste, musika sartuko dugula eta zuek, zuen lekuetara joango zaretela, orain ulertuko duzue egingo duguna, bai? Guk taupada batzuk aterako ditugu. Eta gure helburua bat izango da, bakarra. Taupada hauek airean mantendu beharko ditu, goian zerua ukitu arte. Eta ezingo dira bertatik jaitsi, bai? Taupadak airean, sar daitezela! People just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more. People just want more and more freedom and love. Prest zaudete? What he's looking for, freed from desire. Our mind and senses purified, freed from desire. Our mind and senses purified, freed from desire. Eta gogoratu, Mind and senses taupadak purified, freed gora, from ez daitezela erori! Gola, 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 bihotza! Horia, horia! Oso ondo, bazue! Horia, horia! Oso ondo! My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong Oso beliefs. ondo, My mantendu lover's got no airea! fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Hau bazue! More and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, more and more, people just want more and more freedom Horia, and ez daitezela lurrera erori! Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire. Na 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 na. Hori da, gora, gora, bihotza! Oso ondo! Atzeako denok, txaloa! Txaloa jolazten ari direnentzat! Hori da, oso ondo! Hori da! Azken txanbara iritsi gara! Hau, azkena da! Gora bihotza! Hau bazue, bikain! Oso ondo! Etor daitezela berrirole taupadak oholtzara! Etor daitezela bueltan taupadak! Eta txalo bero bat zuentzat! Oso ondo, bueltatu daitezela, oholtzara! Oso ondo, denak ditugu? Eta izue, bikain egin dute, hainbeste taupada, gainera elkar zaindu ere egin dira. Denak, estali, lagunak estali, zezakin nik maitasun pila bat ikusi Bai, dut. bai, bikain baino bete egitea da hori. Elkar maitatzea polita da, Maitasunak bihotzak bete eta tapaka jartzen dizkigu ere. Gure lagunekin, senideekin, hausokideekin, sentitzen dugun maitasunak betetzen digu bihotza.
maitaleekin ere bai, batzutan noski. Baina maitasun guzti hori utzik gelditzen da, zaintzarik ez baldin badago. Eta hemen zaintza pilo egon da, ingurukoek kolperik ez hartzeko, inor lurrera ez erortzeko. Eta pentsatu dut hurrengo kantua agian horri eman aldiogula. Maitasunari eta zaintzari. Denbora honetan zerbait ikasi baldin badugu, hori izan delako. Zaindu maite duzun hori. Goazen elkarrekin, bat, bi, hiru, lau. Hori, bat, bi, hiru, lau, bat, bi. Hau batzuek eskuak gora. Iritzeldua, uste handiko. Eta begi aurrean. Gure herria. Bai, beste eskua. Goizetarratx, berriketan. Hori. Nik ere nahi nituzke, alako Alde batera eta bestera. eduki. Baina gauzak zer diren, kontuak ezekit ate ongi. Hau batzuek, goazen ezagutzen dugun zatiarekin. Nahi nituzke jarri. Eskuak gora. Alde batera eta bestera. Zaindu maite duzun hori. Aupa. Eta bagoazenak alde batera Hori elkarrekin. suertea, non nahikoa. Eta buelta. Beste aldera. Sasi guztien gainetik Hori. dabiltza Buelta. Aurrera Inork ez gurekin. zidan esan Euskaldun izatea zeinek ezaden Eta berriro. Hobenuela hautatzea Munduko hiritar izatea Aupa zuek, badator. Kantu leuna Nahi nituzke jarri Eskuak gora. Ainuian dena Alde batera eta bestera. Zaindu maite duzun hori Ea berriro, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hori, beste behin, eta atzeraka, bat, bi, hiru, lau, hori, aurrera eta atzera gurekin, aldaka, bularra eta aurrera, ampliago, eta azken aldiz, hau batzuek. Nahi nituzke jarri Hori, eskuak gora! Ainuian dena Alde batera, eta bestera, dena berriro! Nahi nituzke jarri Hau batzuek gora eskuoiek! Ainuian dena Alde batera, bestera, Zaindu maite duzun hori Zaindu gorroto duzun hori Zaindu maite duzun hori Ui, Kibi, eta Elvis? Elvis! Ez dago? Elvis! Elvis? Ez dago, ze? Atzean dago! Zuen atzean dago! Ai, Elvis, ai, mesedez. Pizkat arduratuta nago, elkarrekin deitu behar dugu, bai? Bat, bita, hiru esango dut, eta denok Elvis, bai, ea. Bat, bita, hiru. Elvis! Elvis! Ea, berriro, ozenago aizue. Bat, bi eta hiru. Elvis! Kaixo! Elvis, non zaude? Ez nauzue ikusten? Ez zaitugu ikusten, ez? Bueno, momentutxo bat bakarrik behar dut, ideia bat izan dudalako. Bai, ideia bat bai, baina pizkat arduratuta gaude, Elvis. Lasai, urrengoa,
hemen dauden pertsona guztiek dantzatu behar dutelako jarriko dugu. Hemen dauden pertsona guztiek dantzatu behar dutela. Bueno, horretarako gai bagara, ezta? Bai, denek ezagutuko dute eta itzela izango da. Beraz, Barakaldo, prest dantza egiteko! Bai, prest gaude, berriro. Itxoin. Prest dantza egiteko! Basar dadila musika! Eta denok dantzara! Gora! Atzean ere jesarrita zaudetenok! Denak gora! Baina zertan zabiltza! Zer! Orain asko sueldo, Hombre, ze polita baina guk ezaukagu ezer brilli. Bueno, zapatillas, fiscal. Zuentzat ere badago, Ja, guk ere zerbait berezia nahi dugu. Hemendik agian zerbait aurkitu dezakegu. Hauek adibidez, Anika eta Kibirentzat, denok dantzara! A ber, berso horiek, denok dantzan ikusi nahi zaituztegu! Hori da txaloa! Bi! Eta vuelta! Hori da! Osondo! Bi! Eta vuelta! Eta bain, erraza, beso bat! Gora, bestea! Biak zabaldu! Hori da! Eta beste aldetik hasiko gara! Eskuina berbez hori! Osondo, biak! Hori da! Eta orain, denok ezagutzen duzuena! Aber, atze kale horretan! Osondo, txaloa! Osondo! Hori da! Ideia bat izan du... Ideia bikaina, Anika! Orain bai, honekin dantza hobeto egin dezakegu aizue! Estarreko besoa! Gora! Dendenok, eskuina! Gora! Hori da, bia! Osondo! Eta azkeneko aldiz ezagutzen duguna! Osondo! Dendenek bikain! Eta vuelta! Osondo! Txaloak Barakaldo, haupa zuen! Aizu, polita izan da, zuek ikustea. Honek ideia bat eman dit, itzaron, honek ideia bat eman dit. Urrengo dantza ere parte hartzailea egingo dugu. Zuek dantzatu beharko duzue, eta guk sorpresatza bat ekarriko dugu dantzanetara. Bai? Ea, zar dadila musika, eta zuek mesedez bilatu bikote bat. Eta aurkitzen ez baduzu ere hirukotean egin dezakegu, Zar dadila musika mesedez. Baduzue bikoterik? Ea, bilatu bikotea. Eta rikibi. Eman horrela eskua. Bikotea dugu. Denok hirukotean ere primeran. Bozen ba. Aurreraka. Eta vuelta. Atzeraka. Eta vuelta. Besoak luzatu eta vuelta kariñari. Norantzalak eta ez zora bihatzeko.
irrifarra. Hori, vamos, berriro aurrera kagurekin! Bat, bi, hiru, lau! Bai horixe! Bat, bi, hiru, lau! Aizue, merezi dute ez da? Goazen gure sorpresatzarekin segundu bat, ez begiratu! Oh. Presa dute, bostekoak gora! Eman bostekoa! Oe! Banan! Oe! Agua zuek, Dorik! Aupa, banan, eman bostekoa! Bosteko horiek gora! Baten auspoa, biltzen da neure trikitisa. Kanta auritikan egualdera, Gora bosteko horiek aupa zuek! herri oso baten auspoa, biltzen da neure trikitisa. Kanta auritikan egualdera, ume txiki baten irrifarra. Gora bosteko horiek! Herri oso baten auspoa, biltzen da neure trikitisa. Kanta auritikan egualdera, ume txiki baten irrifarra. Eman berriro! Herri oso baten auspoa, biltzen da neure Eman bosteko hori da! Kanta auritikan egualdera, Aupa zuek! ume txiki baten irrifarra. Hori! Auspoa, biltzen da neure Gora bosteko Barakaldo! Kanta auritikan egualdera, ume txiki baten irrifarra. Aupa! Auspoa, biltzen da neure trikitisa. Gora bosteko horiek! Kanta auritikan egualdera, ume txiki baten irrifarra. Herri oso baten auspoa, biltzen da neure trikitisa. Gora zuek! Kanta auritikan egualdera, ume txiki baten irrifarra. Ume txiki baten irrifarra. Ume txiki baten irrifarra. Aupa zuek! Oso, ondo! Polita izan da. Eta orain, bularretan koloretako bihotz polita hauek dituzuela, aprobetxatuta. Hurrengo kantuari ere, kolore hori emango diogu. Eta kantuei kolorea emateko, dantza egiteaz gain noski, kantatu ere egin dezakegu. Eta hori egingo dugu hurrengo kantuan. Parte hartzaile izango da ere bai, baina oraingoan ahotsa gehitu beharko dugu bai. Lehenengo Barakaldoko afinazioan neurtuko dugu, Ea, gurekin. Ez dago gaizki, Bueno. Ea, zailago bat egingo dugu, Elvis. Nik? Bai, zuk. Ados? Hau berriro egin beharko dugu, Pizkatxo bat ezain zaila, Elvis. Ea. Hau daukat, Beto. Hau bai. Eta orain, beste zailtasun bat gehituko diogu. Oraingoan, guk besoekin horrela egitean, zuek soinu atera behar duzue. Baina eskuak iztean, denak izilduko gara bapatean, bai? Nik eskuak iztean, denok... Ea, froga egingo dugu, Ai, berrira azalduko dugu, Horrela egitean denok, baina eskuak iztean, denok izildu behar gara bapatean, bai? Nik eskuak iztean denok, ea, berriro frogatuko dugu, Pizkatxo bat hobeto, azken froga. Primeran, bueno, hurbiltzen goaz. Oso ondo! Eta oraingoan, esan beharrean, ama esango dugu. Ea, frogatu dezagun. Ama... Primeran,
Bazar dadila musika mesedez, kantu hau ezaguna egingo zaizu, Sar dadila musika, eta guk kantu egiteaz gain, dantza ere egingo dugu noski. Beraz, gure koreografia erakotzeko dizueguea. Eskoak aurrera gurekin, hori da, buru gainean, eta bularrak azke. Eta orain bi pose, zuek nahi dituzuen akea. Bat, eta bi. Hori da. Eta amaitzeko, ama. Presta dete. Badator goazen. Eskuak aurrera. Buru gainean. Bularrak. Bi pose. Riberan egin duzue, baina guri zerbait falta zaigu, ezta? Zue koloretako bihotzak dituzue, baina guri brilli zerbait falta zaigu, indarra, potentzia emango digun zerbait. Power hori da! Eta berriro egingo dugu barakal eskuak aurrera gurekin! Burua! Bularra! Bi pose! Aupa zuek! Hori, eta orain ipurdiak bera. Denak makurtu behar gara. Bai, hori da zoragarri. Riberan! Eta kantu hau ezagutzen duzu, ezta? Bagozat bera! Zergatik zarete gurekin dien Horrerik! munduaren edertasuna zor diegu zuidazu Azken aldiz! Ama! Aupa zuek! Aizue. Polita, izan da. Zoragarria. Bai. Ui. Eta pentsatu dut. Bai. Kolore hauek ikusi eta gero. Koloretako bihotzak ikusi eta gero. Hau guztia ikusi eta gero. Dantza berezi bat egin dezakegula. Oh? Bai. Zuekin hemen plaza karpa honetan egingo dugun dantza bat. Ezta? Ados. Bihotz guzti hauek taupaka jarri. Ados. Eta elkarrekin salto pizkat egiteko, beraz, elbizkibi jaitzi hona bera mesedez. Eta kantu honetarako bi taldetan banatuko dugu karpa, hemendik erditik, Oso ondo. talde bat eta beste bat. Zu zein taldetan jarriko zara? Hemen edo hemen. Nahi duzuen taldean jarri zarete, baina bi talde egin behar ditugu hemen banatuta. Ea, talde bat, elbizen atzean jarriko da, eta beste taldea, kibiren atzean. Hori da, ea? Bai? Zabaldu, zabaldu beldur gabe. Plaza Leku hartuko erdi dugu? hau gurea da, bai, beraz. Taldeak banatuta ditugu, ezta? Barain denok emango ditugu. 5 pauso erraldoi atzeraka. Ea goazen. 1, 2, Atzera. 3, Atzera. 4 eta 5. Primeran. Baina dantza hau berezia da ez bakarrik taldetan egingo dugulako. Baizik eta aske bizi eta aske maite nahi dugula aldarrikatzeko erabiliko dugulako. Izan ere, inguruko kalterik egiten ez diegun bitartean,
nahi bezala bizi gaitezke. Nahi ditugun erabakiak hartu, nahi ditugun pertsonak maitatu, nahi ditugunak besarkatu. Eta horregatik, elkarrekin oiukatuko dugu, aske bizi nahi dut, bai? Ea nik 1, 2 eta 3 esan, eta denok oiukatuko dugu. 1, 2 eta 3. Aske bizi nahi dut! Entxegu egin dugu, ezta? Ba orain, musika aktibatzeko, indartsuago egin beharko dugu. Ea goazen Barakaldo elkarrekin, 1, 2 eta 3, aske bizi nahi dut! Hori eta orain gorputzekin, danborra egingo dugu. Zoruaren kontra indarrez. Hau pasuek, sekulako batukada sortu daiteke ben Barakaldon. Primeran. Eta bagoaz elkarrekin alde batera oinez. Baino ez gara Errota eskuekin. bata bestien neurrien. Beste aldera. Hori beten zuten da urrunien. Eta errota berriz. Hurbiltzen zara esan
Kibi, Elbiz, igo ona bueltan, igo berriro gora, bai. Ez dakit hortik betik nola sentitu duzuen, baina hemendik polita ikusi da dantza. Polita izan da, egia da, Kibi eta bio erratu egin garela pare bat alditan, baina, bueno. Baina hori normala da. Dantza hau elkarrekin egiten genuen lehenengo aldia izan da, ezta? Bai. Eta gainera bizitzan ere askotan erratu egiten gara. Garrantzitsua dena, da erratu egiten garenean, hori aitortu. Eta gure inguruan hori konpontzeko bideak bilatzea. Laguntza eskatzea, gure lagun, zenide, auzokidei. Bueno, eta garrantzitsua da ere, beti gure buruari zein ingurukoei aukera berriak ematea. Ieba! Eta horrengo dantza hori emango diagu trompetak gora! Guaze! Gora balakalo! Hori da! Osondo, besoa! Beratatzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Hori da, haizearekin egingo dugu dantza! Eta gaur, karpa jarri diguten arren, odeiak kanpora! Eta bertan dauden koloreak, Eguzkia nahi dugulako! baina bide gurutzeak dira aukera berriak, Eta dantza egin nahi dugulako! Gora bersoak eta gora bihotzak! Hori da! Besoak bera! Osondo! Opa zuek erlafua! Bateak asaltzen hasten dira, euren bilagoa zenean. Hori da! Ausardiaren negoak astindu zera, Bikain egiten duzue! Orain, sortu katea! Aldetara begira, sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Aupa zuek! Nire bide gurutzeak dira Hori aukera da! berriak, dira aukera Denok berriak, dantzara! aukera berriak. Zoragarri bera! Berriro! Eta bera! Orain hartu kolore bat! Dugu kolore berriak, Eta kolore horrekin plaza hau bete! irekiko ditugu Bihotzak egin ditzakegu! Irribarreak, eguzkia! Margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuine Hori da, berrenak, denak irekiko balio du. ditugu batera Bete dezagun bateak, kolorez oihartzunak Barakaldon! ekarri ditza erantzuna. Denok dantzala! Aukera berriak, Hori da! aukera berriak. Opa zuen! Kolorez bete! Kolore berriak, Plaza guztia! Gorria, berdea, urdina! Denak balio du! Orain, gurekin salto! Hori da! Azken aldiz, aukera berria! Zuen txanda! Aukera berria. Oso ondo, txalo bat! Oso ondo! Aizue. Eta hurrengo kantua zein izan daiteken bururatu zait. Hainbeste kolore ikusi ditut hemen karpa betetzen bapatean. Zuen irudimena ikusi dut hemen marraztuta. Eta noski nola ez, zuen irudimena betetzen dituen kolore guztiak ikusi ditut. Eta horrekin, hortzadarrak etorri zaizkit burura. Bai, ez dakit zuek, baina nik hortzadarra egoten den egunak maite ditut. Egun horietan, euri pizkatxo bat egoten da, freskotxo egoteko, eta putzuak egoten dira kalean, gainean joraztu alizateko. Baina aldi berean, eguzkiak azala berotzen digu, eta kalera ateratzeko gogoak ematen dizkigu. Horregatik maite ditut egun horiek. Eta egun horietako giroa, ona ekarri aldugula pentsatu dut. Bai,
Bai, pentsatu dut agian, koloretako hortzadar erraldoia ekar dezakegula karpa honetara. Zar daitira musika, mesedez? Bai, bai! Gora esku hoiek, gurekin koloretako hortzadarrak margoztuko dituzuelako lehenek. Ipurdiak dantzan, goazen Barakaldo! Hori, hori! Eta bora bila gurekin, Lagunen eskuak entzien da hortzadar handiak marrazu! Eta prestatu eskuak dantza egiteko! Bora bila! Beste aldera! Aupa! Goazen hortzadar handia sortzera berriz! Eskuekin lagundu gure hortzadarra! Eskuak prestatu gurekin hortzadar handiak marrazteko! Beste aldera! Buelta! Eta salto gurekin! Goazen! Berriro! Gora! Aupa zuek! Ipurdiak berriro gurekin! Hori, hori! Goazen hortzadar handia besoak gora! Beste bat! Eta prestatu gurekin salsa egiteko! Oso ondo! Ze polita den bizitza kolorez betetzen dugunean. Aizue, eta honekin azken kantuora heldu gara. Bai, gure bidaiarekin amaitzeko momentua heldu da. Baina ez genuke aldegin nahi, zuekin arratzalde osoan errepikatzen egon garen mezua berriro ozen aldarrikatu gabe. Dantzatu albeste, jolastu albeste, besarkatu, kantatu albeste. Bihotza betetzen dizuen guzti hori egin aldu zuen guztietan. Eta gora, bihotzak ea elkarrekin gora, ozenago gora, primeran eta energia honekin, orain bizkatxo bat aldatu, eta gora bihotzak esan beharrean, kantatu egingo dugu behitu, horrela izango da, Gora bihotzak! Berriro, gora bihotzak! Primeran. Eta orain, kantatzeaz gain, gorputzarekin ere esaten ikasiko dugu. Gure mezu honek mundu osotik bidaia egin eta gorputz guztietara heldu dadin. Beraz, Kibi lagunduko diguzu keinua ikasten. Ea, esku bat gora, bai,
erdiko atzamarra jaitzi, eta gorputza ikutu atzamarrarekin, primeran. Bihotzaren forma, taupada bat, eta borobila. Ea berriro, ez da erresa. Esku bat aurrera, erdiko atzamarra jaitzi, gorputza ikutu, bihotzaren forma, taupada bat, eta Eta orain, zaila da, baina dena elkarrekin egiten saiatuko gara, bai? Keinua eta kantatu. Ea, 1, 2 eta 3. Gora bihotzak! Azken pista emango diegu. Ja, primeran egiten ari zaretelako eta prest gaudelako. Guk hau egiten dugunean, zuek zer erantzungo duzue? Gora bihotzak! Bai, froga egingo dugu, ea? Prest gaude musika zarda dila mesedez! Oso ondo! Hau pasue! Eskerrik asko gaurko arratzaldean gurekin dantza eta kantatuagatik. Mila esker Barakaldo eta goazen gorputzak astintzera. Ea, ipurdiak martzan jarriko ditugu. Bai? Musika ongi kargatu alizateko. Ipurdiak dantzan eta berriro froga. Hori da! Hau pasue! Orain bai, Barakaldo! Iritsi da, agur esateko unea, mila esker! Arratxaldea hain polita egitegetik, topero dantzatu, abestu, eta denetatik egin duzue, beraz! Berzarkada bat! Hori da! Hau pasue! Ikaragarriak izan zarete, Barakaldo, beste bat arte! Vamos, alde batera dantzan elkarrekin! Zehar banabilkal eskale Irribarretxu konplexurik gabe Auzokideok elkar zaintzen dugu
Beste bat arte, Barakaldo! Agur, agur, musu erraldoia eta jarraitu beti dantzan! Guagoaz agur! Gora zuen bihotzak!